Kaixo, gu Mikel eta June gara eta hondoratzen ez den arrautz esperimentua egin dugu. Lehenengo ipintzen dugu ura edalontziaren barruan. Eta gero, oilarekin gatza ipiniko edalontzi. Gero, oilararekin nahastu egingo dugu eta ura nahastuta edalontzi garbi batean sartuko egingo dugu, baina gatza ez dugu sartuko beste edalontzian. Azkenean, hartzen dugu arrautzak eta sartzen dugu bat edalontzi batean. Zergatik gertatzen da hau, daukagu bi indarrak, arrautza eta ura. Ura indarra egiten du gorago eta arrautza indarra egiten du beherago. Baina, ura garbian sartzen badugu arrautza, hau dauka indar gehiago. Baina gatzarekin handitzen dugu uraren indarra. Eta hau dago esperimentua, agur!